ongi etorri alumni hitzaldi zikloaren baitan gaur eskainiko dugun bigarren saio honetara. Aurreko astean egin genuen bezala, gaur ere Aretxabaletako kampuseko platotikan zuzenean emititzen ari gara. Hitzaldia gaztelaniaz jarraitu nahi duzuenontzako aldi bereko itzulpena aktibatuta daukagu dagoeneko. Eta txata ere zabalik dago. Edozein zalantza, galdera daukazuela, bota txatera eta hizlariek bukatu ondoren galdera hoiei erantzunak ematen saiatuko gara. Gaurko saiorako gaia komunikazioa eta oralitatea aro digitalean izango dugu eta horretarako bi pertsona dauzkagu gurekin hemen. Batetik, Eneko Bidegain, Mondragon Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria bera, eta bestetik Ane Zuazubizkar, kazetaria, bertsolaria eta Mondragon Unibertsitateko ikasle ohia. Guzti honekin eta gehiago luzatu gabe, saioari hasiera emango diogu. Eneko, zeurea da hitza. Bueno, mila esker Susana, hemen gaude, beraz, Ane ongi etorri, mila esker etorririk, bueno. Etxeko zaitugu, zagutzen duzu tokia. Etxera bultatzea modu. Bai, beraz, bueno, hemen hitz egingo dugu beraz ahozkotasunaz, lehen zati batean nik 10 minutuko aurkezpen bat egingo dut edo hitzalditxo bat egingo dut ahozkotasuna, euskarazko ahozkotasuna, literatura eta nola mendez mende nola joan den egokitzen garaian garaiko zertara. Eta gero ja solasaldi bat izango dugu bion artean eta azken zatian 10 minutu utziko ditugu ikusleek txat bidez egiten dituzten galderei toki emateko. Bueno, ahozkotasuna hasteko gaiarekin, ahozkotasunaren inguruan jan daiteke euskal literaturan ahozkotasunak pisu handia izan duela, bertsolaritza da horietako adibide nagusia, eta mendez mende iritsi dena gure ganaino, ez? Koldo Izagirrek berak aipatzen du ahozkotasunaren garrantzia euskal literaturaren historian eta ahozkotasuna ze garrantzitsua izan den, ze aberatsa izan den, behar bada idatzizko komunikazioa eta idatzizko literatura beranduago garatu zen euskal literaturari dagokionez, eta honi lotuta bi autore aipatu nahiko nituzke, eta bat da Antxoka Agirre tesi bat egin berri duena bertsolaritzaren historiari buruz, eta bestea Antxon Luku antzerkiaz asko idatzi duena. Antxoka Agirrek aipatzen du bere tesian, tesian bertan edo tesiari lotutako elkarrezketetan ere bai, nola ahozkotasuna izan den zapalduen edo gutxietxien literatura, komunikazioko joera, nazio-estatuen garapen fasean, nazio-estatu izateko aukera, beren estatua galdu duten herriek askok ez dutela izan idatzizko komunikazioa garatzeko aukerarik. Idatzizko jakintza, idatzizko literatura, eta orduan, ahozko komunikazioa eta ahozko literatura eta ahozko sormena izan dela bidea, ez? Eta hain zuzen kultura hegemoniko horiek gutxietsi dutena mendetan zehar. Egixearen kultura gisa. Antxon Lukuk hain zuzen, azpimarratzen du, euskal humorea askotan zirtoan oinagitua izan dena adibidez, gutxietsi duela kultura hegemoniko horiek, eta horria sartzen gara baita ere klase sozialen talka horretan, ez? Klase ertainetik gorakoek, klase xumeagoaren umorea gutxiesteko joera izan duena, eta hor sartzen da, Euskal Herrian, eta beste herri zapalduetako adirazpide horiek guztiak, eta gure kasuan zirtoa, ez adibidez. Hala ere, euskararen kasuan, eta beste hizkuntza gutxitu batzuen kasuan ez bezala, euskarak mendez mende jakin izan du egokitzen edo erronkei aurre egiten. Ia 500 urte dira, hemendik 20 bat urtera ospatuko dira 500 urte Beñat Etxeparek Lingua Baskonon Primizia liburu atera zuela, eta pentsatzen dut hori handizki ospatuko dela, ez? Eta imprenta sortuta zenbait urtera, zenbait hamarkadetara, hortxe egon zen euskara imprimituta, ez? Eta naiz eta literaturaren garapenean mende batzuk behar izan ziren, urrats hori egin zen. 19. mende bukaeran, ja horrez gaude ahozkotasunaz, imprimenta ere ez da ahozkotasuna, baina 19. mende bukaeran prentsa idatzia asko garatu zenean, euskara ere
hor egon zen, eta lehenbiziko aldizkariak sortu ziren, eta azkar garatu ziren, 100 urte baino gehiago ditu, adibidez, Argia Astekariak, eta Egia Astekaria ere hor dago, oraindik zaharragoa dena, eskualdunaren historiak gehitzen baldin badiogu, ez? Egunkariak ere, 37an lehenbiziko, eta gero Euskaldunen egunkaria, Begia, eta hor ditugu, prentsa idatziak tradizio luzea du Euskal Herrian, eta irratia ere aipatu behar da, irratiak baditu mendea baino gehiago, nik uste orain, baina Euskalaren kasuan ere, exilio denboran ere izan dira lehen aleginak, lehen euskarazko irratiak edo irratsaioak exiliotik, baina baita ere, irrati libreetatik eta iritsi dira, bai Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian irrati publikoa ere indarrez sortu zen 1982tik aintzina, zuk ongi ezagutzen duzun etxea, gainera. Irratiaz aparte, telebistaken ere egin dira urratsak, noski Euskal Telebista dugu erreferente bat, Euskal Telebistaren augetik ere izan dira hainbat telebista kate publikotan, Frantziako publikoan edo Espainiako publikoan saioak edo tarteak euskarari eskaini izan zaizkionak, eta hor dugu, ere, zineman ere egin dira aspaldian ahaleginak eta zinema ere hor dago, eta gaur egungo aro digitalera eta etorrita, nik uste dut euskara presente dagola, Twitteren zalantzarik gabe, webguneetan, Wikipedian, toki askotan indar handia egiten ari da, eta egiten da herri mugimendua edo, hemen oso aktibo garelako, eta ehunka jende, milaka pertsona dabiltzalako. Wikipedia editatzen, Twitterin idazten, Facebooken ere euskaraz eztabaida asko egiten da, eta abar, ez? Eta horren dago TikTok, eta abar, eta hortxe gaude, ez? Behintzat sortzen da asko. Kontua da, argi itzalak dituela gauza guztiak, eta itzala izango litzateke pixka bat asko ekoizten da, baina batetik erdaratik datorren uholdea, tsunamia, ze hitz aipatu, baina beti proportzioan konparatzen baldin badugu, beti da gutxi. Asko hori beti gutxi da dagoen guztian. Ikusentzunezkoetan behiratzen baldin badugu, zenbat produkzio dagoen, eta euskarak zenbat produzitu dezaken ikusita, beti urtanta bat da, ez? Liburu denda batera joaten bagara. Euskarazko liburu denda batera joan da ere, euskal literaturak izango ditu 2 apal, eta espainolezko edo frantsesezko literaturak izango ditu 10 apal edo 20 apal, ez? Eta proportzioak horiek dira, beraz, egia da beti sortzen zaigula alako gutxiagotasun komplexu bat edo, ez? Baina gero bisitetan ere, eta hor datu bat aipatu nahiko nuke, eta laster solasaldiari utziko digu tartea, ez? Wikipedian adibidez, asko ekoizten da, eredugarria da Wikipedia munduko hizkuntzetatik 30. postuan dago gutxi gora bera, bai kantitatez, bai garrantzitsuak diren artikuluetan, eta oso postura honean dago, eta hizkuntza gutxitua izateko benetan eredugarria da. Baina gero, begiratzen baldin badira, konsultatzen diren, Wikipedia osoa Euskal Herrian, Wikipediak zenbat euskarazko hori, Wikipedia konsultatzen duten guztien artean, 100 zenbat diren euskarazko horiak konsultatzen dituztenak, eta zenbat frantsesezkoak edo espainolezkoak edo inglesezkoak, euskarazkoak ditu 105 gutxiago. Eta orduan hor ikusten dugu, zenbat lan egiten den, kanpainak egiten diren, gailuak euskalduntzeko, tresnak euskalduntzeko, eta abar, gero, erantzuna, herritarren erantzuna zein apala denez. Eta hor, adibidez, egon daiteke ere nola konfiguratzen ditugun gure gailuak, eta horrek eragiten du, ez bada euskagu euskaraz konfiguratuta, izan da ere ez da beti automatikoa, baina euskaraz ez baditu konfiguratuta gure gailuak eta gure bilatzaileak eta abar, normalean webgunetan zuzenean erdarazko bertsiora goazela. Orduan, batetik, indar handia egiten duela euskarak hor egoteko, azken teknologietan egoteko, baina bestetik, hain da itxaso zabala, horren augean oso ikustezin bihurtzen garela, eta egiten den indar horrek guztiak ere ez duela, egindako indargaren araberako saria jasotzen, edo daukagun potentzial horretara ezkarela iristen, ez? Piskat hori, ahozkotasunaren bilakara horretan
hitz gutxitan emateko, ez, pixkat sintesi moduan, eta nik hortik, solasaldia hasteko lehen galdera egingo nizuke, ez. Aurreko kasualitatea da, gaina, larun batean, orain bakizu txapelketa nagusia prestatzen ari dela, eta epaile taldean nabil, eta hor egiten dugu hilabetean behin prestakuntza saioak, ez? Eta larun batean Bilbon izan ginen, eta bertso saio txapelketa moduko saio baten simulatu zen, bi bertsolarirekin eta gai jartzela batekin, ez? Eta bertsolariak ziren Eli Pagola eta Unai Iturriaga, etziko hitzetik hortzeran horko irudi batzuk egongo dira, baina bertso saio hori etzen grabatu. Etzen grabatu, baina puntuei erantzunean Unai Iturriagak egin zituen bertso batzuk txapelketa nagusian kantatu izan balitu oso altu puntuatuak izango zirenak eta sare sozialei buruz galdetu zion. Eta hirugarren puntuan galdetu zion gai hartzaileak influencerak asko ez dirari euskaraz edola, ez? Eta Unai Iturriagak egin zuen galdera bat, edo gai bat jarri zuen, eta nik uste, eta gai bat benetan gogoeta sakona eskatzen duena. Hainbeste gauza dago, hor ni zortziko txiki bateko erantzunetik arago noa, kabitzen ez den gogoeta guztiak sartzen ditut hor ez, baina hainbeste gauza daukagu, hainbeste tresna, horren TikTok dela, horren ez dakitze, badakitze, eta hor egon nahi dugu, sortzeko beharra, hor egoteko beharra sortzen zaigu, eta halako estres bat ere bai behar bada ez, denetan egon nahi, eta denetara ezin iritsi, eta ea sanoa den bojoka hori, edo autu batzuk egin behar jote ditugun, eta autu hietan sendo egon, edo denetara iristen saiatu behar dugun, edo zer iruditzen zaizu zuri? Hala. Bai, ez dakit, ez? Inprentatik TikTokera 10 minutuan, eta halako galdera potoloa. Nik uste dut, azkenengotako hausnarketatik tiraka, eta esaten zenuen, ez, Wikipedian, euskarazko Wikipediaren kalitatea eztabaida ezina da, eta kopurutan ere izugarria da jende askok, eta gainera voluntario moduan egiten duen lana, baina gero zein euskaldun gutxik jotzen dugun euskarazko Wikipediara, ez, eta mugikorraren konfigurazioaren adibidea jartzen zenuen, nire zator nahasten dira bi kontu, eta bat da adibidez mugikorra euskaraz konfiguratzea edo mugikor gehienak euskaraz konfiguratzea dela ingeles ikastaro azkar bat egiteko modurik egokiena. Ez delako bermatzen, batetik euskaraz erabili ahalko duzunik mugikorra erabat, eta orduan ikustu dut askotan badela, ez? Ekintza edo keinu txiki hori egin nahi duzu, dakizulako gero zure mesedetan etorriko dela, ikusiko duelako zure mugikorraren, enpresa horrek ikusiko duelako badela jendea euskaraz izan nahi duena mugikorra, baina gero, ez dizu beti emango aukera sorta osoa esan dezagun. Eta gero jendeak ez duela euskarazko Wikipediara jotzen, beste 1000 gauzatan euskarara jotzen ez duen bezala. Eta galdetu didazunari tiraka, nik uste dut besteak beste horrek erakusten duela zein garrantzitsua den datorren olatuari heltzea olatua datorrenean. Zenik badut sentsazioa, mundua gero eta azkarrago doan bezala, inprentara euskaldunok berandu iritsi ginen. Iritsi ginen berandu literaturara, iritsi ginen berandu prentsa idatzira, iritsi ginen berandu irratira, baina nik uste dut interneten olatua adibidez hartu genuela, eta batzuek izan zutelako euskaldun batzuk bizio oso zehatza izan zutelako, hartu genuela nahiko garaiz. Orduan, ulertzen dut Iturriagan nundik adierazten zuen zalantza hori, eta badelako azkenean, ez, teknologiena eta mundu digitalan erendrena badelako oso azkar mugitzen den gurpil bat, eta barruan sartzen zaren unean ito egin zaitzakena, baina aldi berean mundu guztia gurpil horretan ari bada, euskarazkorik ez badago, izan liteke hurrengo olatua datorrenean, inork euskeraz badenik ere ez pentsatzeko aitzakia. Orduan ikuste dut egiten diren ahalegin guztiak egokiak direla, edo eta ni pozten naiz ikusten dudanean badirela gazteak, adibidez TikToken ari direnak euskaraz, edo ez dakit Twitchen ari direnak euskaraz. Iruditzen zaidalako garrantzitsua dela olatu horretara igotzea. Hala ere iruditzen zait egokitzea zaila dela, ez? Eta
nik uste dut hor zuek irakasle moduan edo izango duzuela bizipen hori, zen nik ja badaukat bizipen hori denera egokitu ezinarena, orduan ez dakit irakasle bezala eta urte hauetan sumatzen ote duzun gurpil hori gero eta azkarrago doala, ikasleengandik gero eta urrunago ote zauden, eta gero horrek ikasleengana gerturatzen nola eragiten duen, ez? Bai, egiateko beti iruditu zait saiatzen naizela dauden zer begietara egokitzen, ez? Eta orain arteko ikasle belaunaldiak non da biltzan eta Instagram da gure oraingo ikasleen belaunaldia, eta bueno, dena ez dut kontrolatzen, baina pixkat nondik eta nola doan eta pixkat bai, ez? Eta, bueno, alde horretatik uste dut, haustura handiagoa dagola oraingo 13-14 urteko horiekin, ez? Eta aurre ikusten dut, ez dakit, hemendik 3-4 urtera, behar da oraindik beste gauza batzuk, segurazki beste gauza batzuk sortuko dira, eta behar da orain TikTok dago modan, eta hemendik 4 urtera beste bat izango da, eta ja ere mana izango ditu bai Instagram eta bai TikTok, ez? Baina bai, kostatzen ari zait, TikTok edo Twitch aipatu duzu, hoietara sartzea. TikToki buruziko ikerketa bat egiten hasi gara orain, eta gero badokat galdera batet, bukaerago TikTok dela eta, baina, eta hori dela eta TikTok deskargatut mobilera, eta noiz edo noiz sartu izan ez ikusteko zer den TikTok, eta ez zait inoiz gertatu hori ez Facebookekin, ez Twitterekin, ez Instagramekin ere, baina TikTokek ematen ditu, hau ez da nire, ez dakit ja zartu naizelako edo, bueno, baina orduan irakasle gisa, bai, egon behar gara, ez dakit ikasleekin konektatuta egoteko, edo eguneratuta egon behar dugu. Gu ikusentzunezko komunikazioko fakultate batean izan da, zin gararitu irakasten duela 20 urteko gauzak edo ez hori bakarrik. Baina, bueno, aldi berean, unibertsitateko irakasle gisa dugun betekizuna da, erraten dut, mundu aldatzen da gure inguruan, ostoak ere ematen ditu haizeak, eta abar, baina, bueno, enbok sendo bat behar dugu, eta unibertsitate batek behar duena da, edozein egoeretara balio duten irakurketa batzuk eskaini, pixkat intelektualki jantzita, ez? Adibidez, izan daiteke, orain txela iztegasi behar dugu modulu bat, bueno, nola komunikazioan, gizarte eraldaketa komunikazioan eta zer eragin daukan genero kontutan, kultura gutxituetan, igual bueltatu egin boniz. Migrazioen kontuan eta intersekzionalitatearen zer horretan, eta hori irakurketa horrek balio du 2022an, balio zuen bezala duela 20 urte eta teorien balioko duen bezala hemendik 20 urtera izan TikTok edo izan edozein gauza, ez? Hor badaude gauza batzuk inoiz ez direnak aldatzen, botere hagemanak ez direnak aldatzen. Beti klase sozialen arteko zerean, lehen aipatzen nuena humorearekin hori hor dago eta mendez mende irauten duen. Eta guk unibertsitateko irakasle gisa olako gauzen sakontasun horren bila joan behar dugu eta TikTok haizeak eramango du eta Instagram haizeak eramango du, beran oinarri batzuk ez ditu eramango eta horren bila joan behar dugu. Eta, bueno, ari garela gauza horiek aipatzen, bueno, oso sakon sartu gara, pixka eta ari nago edo joango gara eta komunikazioa eta ahozkotasunan eta bueno, Twitteri buruz nahiko nizuke galdetu, Twitterren bazabiltza, ezakit Instagram eta Facebooken eta inbeste bazabiltza, baina Twitterren bintzat bai, eta bueno, Twitterrek narama gogoeta batera non azken urteetan sartu garen azelerazio bat aipatu duzu ez, kazetaritza lasteja deitzen den hortan, gaur adibidez Ukrainako kontuetan, suposatzen dut edabide guztiak arira zeinek lehen bizikorik eman Europako Batasunak zer erabaki duen eta hortxe Twitterren edo webgunetan lehen joan behar izatea informazioa ematera, galdera da, kazetaritza lastejaren aroan gaude, ez ote gara batzutan lastegi eta batzutan kalitatearen eta zuzentasunaren kaltetan egiten ari, ez? Ez ote gaitu oktara eraman ere azelerazio horrek. Nik uste dut horre dauzkala bi alde, ez? Eta badut irudipena eta beti joera izaten dugu pasatako garaiak alako nostalgia batekin begiratzeko eta askotan izaten da pasatako garaien beste irakurketa bat, askotan bizi izan ez ditugune garaiena eta beti iruditzen zaigu joandako garaia dela hobea, ez? Orduan nik hor badut barne gatazka bat edo, baina iruditzen zait txanpon horrek ere
bi alde dauzkala. Ze adibidez, gaur Ukrainako gerra hasi da, eta goizeko 5 laurden gutxian, edo goizeko 4 laurden gutxian hasi bada, ni une horretan lo nintzen, eta gero egunean zehar, lanean aritu naiz, orduan ez diot kasu gehiegi egin albisteen zurrunbilo horri. Baina digitalizazioaren beste aldea da, kotxean Donostiatik bueltan nentorrenean eta Aretxabaletara nentorrenean, jarri dudala goizeko 9:00-etatik 10:00-etarako tartean Katalunia Erradion nola kontatu duten horren berri. Orduan iruditzen zait, badituela bi aurpegi, noski. Gero eta azkarrago joateak baditu bere arantzak, eta batez ere da ez dakigulako azkartasun hori nola erabili, eta azkartasun hori estutzen duenak ere, nahi duelako agian pasa gaitezela pixka bat gainetik. Hala ere iruditzen zait, halako tresnak modu ez dakit txukunagoan edo erabilita, oraindik ere izan daitezkela lagungarriak. Eta gero badute beste susmo hori ez, lehen dena zela fisikoagoa edo, eta ez dakit ez den hori, bizigabekoaren nostalgia, baina iruditzen zait, ez dakit. Ni gaur egun ordenagailutik, etxetik, bertatik gauza asko egin ditzaket, eta lehen igual kontsulta bat egiteko joan bertzen nuen, liburutegira, liburu ireki kontsulta egin. Argazkiak errebelatu egin bertzen dituen, orduan joan bertzinen argazki dendara. Eta badu sentsazioa pixkat hori, ez dakit, lurrundu egin denarena, eta orduan oso erraza dela gurpiletan sartzea, bai albisteetan, baina baita albiste ikasurik ez egiten ere. Orduan, bai, hala ere badaukate eta pixka batez, ahozkotasunaz ari garela, iruditzen zait oraindik ere badirela gauza batzuk horri ihes egiten diotenak. Eta orduan, bertsora itzulita pixka bat, iruditzen zait, nik sufritu egin nuen konfinamenduan, 2008ko konfinamenduan, batez ere online bertso saioak egin genituenean, da nik esanen hau sekula berriro ez. Orduan, iruditzen zait jarduera bakoitza badituela bere mugak, ez? Eta adibidez online bertso saioan izan zen bat. Orduan, tresna batzuk erabili daitezke, oinarrizko edo jatorrizko jarduera hori ez badute desitxuratzen. Eta nik uste dut epaile moduan eta hausnartzen ari zaretenean ere arituko zaretela horri bueltaka, ez? Gogoratzen naiz Nafarroako finalean gure aurrean justu eseri zirela, Nafarroakoak ez ziren epaile batzuk halako froga batzuk edo egiten da ikusten dituenan transkribatzen eta transkribatutarako gainean puntuatzen, eta orduan irudipena daukat epaile ontzat adibidez izan diritzakeela bere abantailak edo, baina ez dakit non dauden marra gorriak edo zuk marra gorri horiek non ikusten dituzun zen. Niretzat adibidez oso posible da gaur egun adibidez aldibereko itzulpen bat egitea berdin zait Euskal Herriko bertsolari txapelketan, eta finala bera eskaini daitekela adibidez erdaretan azpititulatuta, baina agian hor galduko litzatekela, ez? Euskaldunak, euskarazko jardun baten bueltan elkartzearen oinarrizko helburu hori. Orduan, epailetzarekin adibidez niri zalantza hori sortzen zaitez. Non dauden marra gorriak edo noraino bai eta noraino oraingoz behintzat ez. Bai, Xuxen, aipatzen duzun eztabaida hori izan genuen duela hilabete bat gure epaimahaikoen saioan, Nafarroko txapelketako esperientzia hori kontatzera etorri ziren, eta zalantza horiek atera genituen, ez? Bertsoa ahozko zerbait da, eta bertso sorta bati buruz ere aritu ginen, ez Nafarroko txapelketan kantatua, beste bertsolari batek, eta testuz oso aberatsa zen bertsoa zen, behan belagiz oso modu zailean sartzen zena edo iristen zena. Eta noski orduan hor, litekena da bertsoa irakurtzen baldin bada, pentsatzen oso bertso ona da, baina bertsoa entzuleak entzuten du, ez du irakurtzen. Eta epaileak epaitu behar du kantatzen den bertso hori, ez bertso papera, ez bertso idatzia, ez? Eta hor badago muga bat, marragorri bat egia da teknologiak aukera ematen duela kasu honetan, demagun hitz bat ez du lagun songi entzun, edo zalantza izan daiteke hemen poto izan dela ez, transkribapena baldin badago, konfirmatzeko. Men orain, entzuteko bitartean irakurtzen ari baldin bagara bertsoa, ia ez gara entzuten dugun bertso hori epaitzen ari. Beraz horrek sortzen dizkigu
Zalantzak ez dakitze, azkenean, uste nahiko ados geundela, ez? Epaitu behar dena, bapatean kantatzen dena, eta kantaerak ere garrantzi handia daukala, eta badirela hainbat elementu irizpidetan idaz daitezkenak, eta beste batzuk sensazio batzuk oso zailak direnak neurtzeko eta jakiteko ere zure buruan zer eragin dizun, ez? Eta idatzizko, eta hori, ahozkoa epaitu behar baldin bada idatzizkoa izan daitekela, zuk aipatzen duzun mahagogi horietako bat, ez? Laguntzen du egin batean, baina momentu batetik aurrera trabatu lezake, ez? Eta orduan ikusten da, inteligentzia adimen artifiziala aipatzen direnean, segurazki esperimentatu daitezke eta egin litezke, behar da, makina bat jar dezakegu epaitzen, neurtuko duena denbora, neurtuko duena hitz bakoitza, mila gauza neurtzen dituen makina seguru sok daiteke. Kontua da, makina batek inoiz ezin du bertso bat epaitu, makina batek ez du bertsoa jasotzen, pertsona batek jasotzen dugun bezala, ez? Eta pertsona batek, ez dakit nik adibidez epaitzen duenan, hemen hankaluze bat egin du, bai, pertsoa oso ona da. Batentzat hankaluzea hori grabea da eta gogor zigortuko du, eta niretzat da, bai, importanteagoa da saritzea egindako hori, ez? Aurreko aipatzen duen Unai Iturriagaren bertsoietan, oso egima zaila jarri zioten batean, eta kostazitzaion astea, ez da, denbora, kostazitzaion, bertsoa hain da ona, non, zigortu behar da denbora hori, edo saritu behar da azken erantzuna hain ona izatea, ez? Eta, hori bakoitzak bere zeren arabera, makina bati uzten baldin badiozu hori egiten, eta teknikoki seguru posible dela, makinak ez du ongi epaituko, makina bada. Eta, hor, zuk aipatu zuenan, hurrengo galderari egiten diozu referentzia, zuk Twitterren esperimentatu zenuen, ekarpen bat, uste dut zu izan zina lehena, edo lehenetakoa, bertso saio baten kronika egitean, Twitterren zuzenean kontatzen saioa, ez? Eta zuzenean adibidez batek bakarkako lana egiten baldin bazuen, ja bere alazuk 3 bertsoak jartzen zenituen Twitterren argazki batean, eta ni bakit saio batzuk, ezin irratitik entzun edo zen telebistatik ikusi momentu hartan, baina Twitterren zure arian ikusten dituela, ia zuzenean irakurtzen ditu, baina noski. Enituen entzuten bertsoiek irakurtzen dituen, ez? Zuretzat esperientzia hori ze izan zen, ze zailtasun, ze postasun eman dizu, ze gelditu da hortik, zuretzat Twitter bidez bertso saio bat jarraitzea, ze esperientzia mota da? Bai, hori izan zen, aritu nintzen, urteak pasaiera esan nahi dut, urteak pasaiera. Izango zen aurreko txapelketa zikloan, aritu nintzen hori berriarako jarraipen egiten, ia txapelketa gehienetan, gero Erasmusen joan ginen, eta orduan hor moztu zen esperimentua, baina bai, eta orduan hor gertatzen zena zen, noski, papererako egin behar nuen kronika, eta gero beste lana zen, webgunerako albiste egitea saioa bukatzen zenerako. Nik uste dut bitartean aspertu egiten nintzela, eta hori igual izango gauza bat oso mileniala edo ez dakit, baina aspertu egiten nintzela, eta orduan, batetik, saioa alik eta modu egokienean pasatzeko kronikara egiten nuen bertsoaldi ia denak transkribatzeko lan hori. Eta orduan ikusten nuen, nik uste dut hasiko nintzela, ze hona izan den bertsoaldi hau, eta orduan, Twitterren jarriko dut. Eta gero, bihurtu zela ohitura bat, eta askotan laguntzen zidala transkribatzeko lan hori, eta bazela sentsazioen alako lehenengo kolpea Twitterren gelditzen zitzaidala niri ere, eta orduan, handik 3 ordura kronika amaitzen hasi behar nuenen, esaten nola, moztu behar dute bakarkakoren bat, eta zeinena moztuko dut, eta biratzen duela, eta esaten nola, hau iruditu zaite beste baino hobea, edo esanguratxoagoa, edo berritzaileagoa, edo ez dakit, kronikan jartzeko modukoa. Orduan, egia lan eroa zela momentu batzuetan, badakit momentu horretan erredakzioan zegoen lankideak eskertzen zuela, ze errazten zuen mezuaren bidea, ez? Idatzi beharranik hau eta hau, nik idazten banuen Twitterren eta berak bazikin Twitterren idatzeko nuela, errazten zuen webgunerako bide hori. Egia da, gero, ez dakit, saio batzuetan edo txapelketa batzuetan oso lanitoa suertatzen zela, eta orduan badakit ordutik kontatzen dutela, zuzeneko kontakizun egiten dutela berrian, baina ni joaten nintzen ni bakarrik saioaren kontakizun egiten, eta orain bikazetari joaten dira, orduan
esan nahi dut, lehen joaten ginen ni bertsoaren edo bertso saioaren kronika egitera eta beste bat pixka giroa kontatzera eta ze saltxa zegoen finalean adibidez, eta ordutik adibidez finaletara joaten dira kazetari bat zuzeneko kontakizuna egitera eta giroa kontatzera, eta beste bat kronika egitera, orduan uste dute lana biderkatu dira neurri batean. Eta gero badu trampa ere, ez? Momentuko sentsazioarekin gelditzen zarelako eta kontatzen duzulako zure momentuko sentsazioa. Orduan nik gogoratzen dute Arabako txapelketan behin pasa zitzaidala, kontakizun egiten ari nintzen bitartean eta transkripzioa egiten ari nintzen bitartean bertsolari baten lana ia ez nuela nabarmentzen edo ez nuela ez dakit, saioan hor puntu aldetik goian egoteko moduan jartzen, eta saioa amaitu zenean, uste dut bigarren egin zuela, eta orduan, apurtu zitzaidan pixkate eskema eta arrisku hori du, ez? Gero aritu behar izan nintzela, saioa grabazioa entzuten, bakarkakoa ongi transkribatzeko, eta badu arrisku hori ere. Eta badu, beste guztiak bezala, eta zuzenean Twitterren kontatzen den, edo zuzenean kontatzen den guztiak bezala, badu desitxuratzeko arriskua. Ukrainako gerra Twitterren kontatzeak baduen bezala arriskua desitxuratzekoa, informazio hori desitxuratzekoa. Eta, batzuetan analisi sakonagoak edo pausatuagoak bertso saion kronikak egiteko ere eskertzen dira. Eta hori da, agian azkartzearen arazoetako bat. Eta gero, beste alde hori, ahozkoa idatzira eramatearena aipatzen zenuenen bidetik. Gero nik badut kezka bat, ahozkoari dagokionez, eta idatzizkora ere iritsi naiz kezka aldetik, badudala sentsazioa, gero eta habilidade gutxiago dugula gauzak ahoz kontatzeko, hizketan aritzeko, ahoz ari denari entzuteko, eta hori bizi dut kezkaz, batez ere euskaratik. Orduan ez dakit antzerako sentsazio horik edo izan duzun, edo urtez urte ez, ikasle talde berriak iritsi garenean, halako nik baino perspektiba handiagoarekin egingo duzulako irakurketa hori, baina ez dakit ahozkotasunari dagokionean, edo azaltzeko, ez dakit gaitasun esan, baina ahozko gaitasun horiei edo ahozkotasunari buruzko ze hausnarketa egin dezakezu ez, urte hauetan edo ze bilakaera ikusi duzu. Nik ikasleetara ekarrita, nik 11 bat urteko esperientzia dut hemen, ez dakit bilakaera handirik badagoen, ez dakit onera edo txajera, nik oroak ikusten dut, beti ikasle multzo txiki bat, ahozko komunikazio gaitasun handia duena, zuzinen horietako bat, baina urtero dago, multzotxo bat, ahoz bikain aritzen dena, eta besteak ikusten da ez dutela trebetasunik jende aurrean hitz egiteko edo mikrofono baten aurrean hitz egiteko edo ahozkotasuna ez dutela garatu. Eta gero beste batzuk hizkuntza zaitasunak dituztenak hori euskararen egoeraren ondorioa direna, ez? Baina beti da gutxiengo bat ahozkotasuna ongi landu duena. Eta nire nire burari egiten dudan galdera ezpaitakit nola iritsi diren, ze izan den haien ibilbidea unibertsitatera heltzera bitartean, ez? Hezkuntza ereduak ere badute zer ikusia, ez? Beti gure lankide batek, Andres Gostinek erraten du, sentsazioa daukala, Ipar Euskal Herritik pasa direnek ahozkotasunak gehiago garatu dutela, eta hori da behar bada hezkuntza eredu batean, nunan, ni bakit guk ikastolan eta antzerki asko egiten genuen, aurkezpenak asko egiten genituen eta asko jartzen gintuzen hitz egiten, ez? Baina batez ere antzerki asko egiten genuen. Eta ez izan daiteke ojeatik edo, eta ahozkotasun ona dutenak ea diren berez duten gaitasuna, ikastolan izan direlako oso ikasle honak, edo ikastolatik aparte ahozkotasuna lantzen den tokitan ibili direlako, adibidez zu bertso eskoletan, eta besteren batzuk ere bertso eskoletan, zu bertsolari gisa ere ibilbidea egin duzu, beste batzuk bertso eskoletatik pasa dira, ez dira bertsolari gaur egun, baina ikasi dutela ikusten da, ez? Orokorrean ahozkotasunean ez gara gizarte gisa oso trebeak. Eta gustatu zait jan duzun gauza bat, behar ez dakigula ere paradoxikoa da, entzuten edo hitz egiten uzten.
zenbat aldiz elkarrizketa, noiz sentitzen gara eroso norbaitekin hitz egiten. Nik uste dut eroso, nien ez oso iztuna berez, baina eroso egongo naiz, parean denak kontatzeko duena kontatzen uzten banau, ez badit hitza mozten zapaltzeko eda ez? Eta, nik uste dut entzuten jakitean, kazetaritzaren gaitasun oinarrizkoa izan behar da entzuten jakitea. Entzuten jakitea eta hitz egiten ustea eta protagonismo ustea besteari. Jene dut, ni adibidez elkarrizketak entzuten aritzen naizenean podcast batean edo hola, eta kazetariak joera baldin badu elkarrizketatuari hitzea mozteko, ni horrek orduri jartzen hau, ez utzi oso hitz egiten. Gero beti badia batzuk hitza behin hartuta ez dutenak utzi nahi, eta hori kazetariaren lana da ere moderatzea eta mugatzea, baina ez gonbidatuaren gainetik egotea, ez? Eta nik uste dut, ez dakiten oraingo garaikoa, beti da Nikola izan den, baina Nikola ikusten dut, ez? Uste dut eta orain moztu egingo zaitut justu hori esatearen. Uste dut hor badela, ez? Segun eta ze betaurrekorekin begiratzen zaion horri, hor badela aldea. Eta iruditzen zait oso ezberdina dela, ez? Halako biko elkarrizketa bat denean, eta pausatua, beti dagoelako modua neurtzeko edo ez dakit, eta segurenik kamerarik egongo ez balitz, agian abiada gehiagorekin arituko ginateke hizketan edo, baina iruditzen zait gero erronkarik zailenak etortzen direla jende gehiago dagoenean eta gurutzatzen direnean gauza gehiago. Eta orduan nik baduz sentsazioa hemen ez, ez dakit taldean izango ginen 50 batzuk, eta nik uste dut hor asko antzematen zela hori, ez? Esaten zuen igual ahozkotasunarekin batera badagoela euskaraz hitz egiteko gaitasuna, kanpoko beste faktore askok eraginda, baina hainbeste gauza gurutzatzen dira, nik batzuetan badaukadala sentsazioa gutxi ere hitz egiten dudala eta beste batzuetan gehiegi. Eta hori, ez? Gurutzatzen da, seguruenik klasekide batzuen aldean badudala jende aurrean hitz egiteko, ez dakit, lotxa gutxiago esango dugu, edo ez dakit, badudala euskaraz aritzeko ohitura handiagoa, baina bestalde, neska naizela eta horrek ere asko eragiten duela. Orduan, iruditzen zait, halakoetan hain zaila dela hori dena neurtzea, eta egoera batzutan tokatzen zaigula, ez dakit, ez? Eta beti bertso mundua hitz egiten da, baina lan munduan ere antzera gertatzen da, eta pentsatzen dut unibertsitate giroan ere antzera gertatu daitekeela zenbait kasutan, askotan badirela hizketarako joera duten pertsonak eta kasualitatez beti direla gizon helduagoak. Orduan, batzuetan badakin nik asko hitz egiten dudala berez, baina beste batzuetan halako giro batean topatzen izena izaten dut gogoa, ez? Mailan kolpea jo eta esateko, uste dut urrengo 5 minutuetan entzun egingo nauzuela. Eta orduan iruditzen zait oso zaila dela hori ikastea. Eta gero ahozkotasuna lantzearena, nik 2 ahizpa ditute gazteagoak, bigarrenari erdikoari 2 urte ateratzen dizkiot, eta 3. 5. Eta horren nik adibidez bai sumatzen dudala jauzi hori, baina ez bakarrik ja euskaraz. Sumatzen diot hizkuntza guztietan, ulermenean eta ez dakit adierazpenean eta baduela zailtasun bat edo baduela koste egiten zaiola, estebioi baino gehiago. Eta gainera ikusten ditut bere ingurukoak ere antzera, orduan pixka bat beldurtzen hau ni horrek, ez dakit ez duguna asmatzen edo noski aukera bada ikasle guztia bertso eskolatik pasatzea, baina hori ere ez da modua, orduan bai, zaila egiten zait eta esatu du, nola egin daiteke hori, ez? Adibidez, unibertsitatean halako zerbait lantzeko edo nola lortu gero gainera desoreka horiek guztiak, ez dakit, ahalik eta gehien orekatzea, ez? Nola lortu hitz egin dezala euskaraz hain lasai moldatzen ez denak berak ere hitz egitea, eta nola lortu halako giroak edo zein ote den bidea. Niri horrek beti sortzen dizkit duda asko, eta gainera zeharkatzen hauen zerbait da, orduan. Galdera oso sakona da, eta askotan guk batzutan pentsatzen dugu unibertsitateko 4 urte gutxi direla, eta ezin ditugula guk hemen konpondu
unibertsitateko 4 urte, baina klaseak 4 ordu egunean, eta hor ez presentzial batzuk eta oso praktikoa, eta orduan unibertsitate batean ezin dugula konpondu 18 urtez eraiki den egoera hori, ezin dela unibertsitateko 4 urtetan konpondu, ez. Euskara zailtasunak dituztenekin askotan biltzen naiz, eta ematen dizkietzen baite gomendio, irakurri hau, entzun hau, saiatu hemen zaudetela baliatzen aukera euskaraz hitz egiteko zuen ikaskideekin, hola trebatuko, gero entzuten dugu jangelan, entzuten dugu pasioetan, eta bai. Augean egiten zut, bai, saiatuko naiz, eta gero gutxi batzuk dira saiatzen direnak, ez? Eta beste galdera bada, nola esplikatu ergatiboa? Nik behin amari galdetu nion, nola esplikatzen zaio ergatiboa ikasle bati? Eta gantzidan, bera, 10 urte dituztenerako ez badute ikasi, ez dute ikasiko. Darek esperientziatik erraten zidan hori, ez? Eta, etxipen puntu bat sortzen da, ez ekako irakasle bat ere galdetu nion, eta, da, burua uste bat, eta ez dut errezetarik, ez? Eta aldi berean, nik uste dut txiki-txikitatik egin behar den, landu behar den gauza bat dela ahozko komunikazioa. Gero aipatu duzu, zu klasean, batzuk asko hitz egiten dute, beste batzuk gutxiago, gogoratu naiz, Ametsak Zailuzek Xanti Iparragirren omenez egindako bertso batzuk, dura gutxi, Xanti Iparragirre bide batez, nire lehen bertso irakaslea izan zen, 8 urte nituela gogoratzen ez, eta, Xanti Egiren aipu bat eman zuen, eta hobe dela, hitzez hitzen ez gogoratuko, baina gutxi hitz egin eta asko pentsatu, asko hitz egin eta gutxi pentsatu baino, eta ni batzutan askotan ikusten dut, asko hitz egiten dutenak ez dira beti gauza interesgarriak erraten dituztenak, ez? Eta, zuk erraten duzu klasean ez zenuen asko hitz egiten behar gara, ni banekien momentu batean hitz hartuko zenuela eta fundamentuzko zerbait errango zenuela, bai? Eta konfiantza hori ikasle batzuek beti ematen diguzu, ez? Hala ere, nik hor egiten dute lotura eta nik ez dakite izango da, 2 urte izango dira, eta atera zen elkarrizketa bat, ez dut gogoratuko kazetariaren izena, uste dut Marc Giró dela, TV3-en eta Katalana, eta Gabriel Rufián politikariak egiten zion elkarrizketa bat, eta Girok azaltzen zuen oso modu egokian, modu pausatuan, asko, luze, hitz egiten dutenak, direla noski boterea duten pertsonak eta denboran ere espazio hori okupatu dezaketenak. Eta orduan, modu errazagoan seguruenik hizkuntza hegemonikoetako hiztunak, klase altukoak, gizonak zer esanik ez, pertsona helduagoak, ikasketa unibertsitarioak dituztenak, baina askoz modu pausatuagoan eta oso agerikoa zen Rufianen eta Giroren arteko talka hori ez hitz egiteko moduan. Eta Marc Girok esaten zuen, ez? Homosexualok eta klase baxukok eta berak hala deskribatzen zuen bere burua, beti hitz egiten dugu, arrapaladan, azkarrago, eta gainera beti ari gara pentsatzen isili gauden bitartean, iruzkin labur eta aldi berean zorrotz bat noiz egin, gu ere horre gaudela oroitarazteko. Eta nik uste dut batzuetan kontua halako zerbait izaten dela. Norbaitek ikusi nahi badu niri elkarrizketa oso interesgarria egin zitzaidan, bereziki Marc Giroren zalea naizelako Rufianena baino gehiago, baina bai, interesgarria egin zitzaidan. Baina gero hori ez, hainbeste gauza landu behar dira gradu baten martxan, eta hainbeste kontutan nahi dituzu trebatu ikasleak edo eman nahi dizkizu tresnak datozen horiei, iruditzen zaidala erronka oso zaila, baina aldi berean ez dakit, uste dut asmatu behar dugula eta euskaratik agian erronka handienetako bat hor dugu beste kontestu batzuetan edo beste klabe batzuetan ez dakiten edukiak sortzea bere horretan edo den beste tresna batzuk ematen gaztei batez ere sentitu dezaten hori, euskara dela zerbait gustagarria, ez? Antzerkian asko aritzen badira zehaskako ikasleak eta gero ahozkotasun hobea badute eta bertsio eskolatik pasatako hobea badute zerbaitegatik da. Ongi.
etorriko gara komunikabideen mundura, ongi iruditzen zaizu, nonko beste galdera batzuk, ja, ezagutzen dituzu hainbat komunikabide mota, prentsa idatzian lan egin duzu, irratian lan egin duzu, telebistako aurkezle lanetan ere aritu zara duela zen espaldi. Bakoitzaren alde honak, alde txarrak zuri ze gustatzen zaizu gehiago, zergatik? Kurrikulumean dena dago eta ez dakit, egia esan ni oso irratizalea naiz. Bereziki eskaratzen duelako halako erritmo bizi bat eta era berean bertso hau bezala eskatzen dizulako gai askotara egotea. Prentsa idatziaren erritmo lasaiagoarekin edo, ez, pausatuagoarekin ere asko gozatzen duen. Eta telebista ere gustatzen zait, baina telebistari gertatzen zaian normalain izaten da denbora mugabi dituela eta uste dut Susana horregatik ari digula pantailatik keinuka. Ongi da, utziko dugu ja ze galdera dagoen txatetik edola, eta bai, denbora hemendik ez dugu ikusten ordularia eta zenbat denbora doan, eta, bueno, Susana. Bueno, hasteko mila esker bi hori. Benetan elkarrizketa oso interesgarria mantendu duzue eta alkarri bota bizkio zuen galdera horiek zer pentsatua eman digute, entzule bezala gauden guztioi. Esan dezuen bezala galderen txanda daukagu orain, ez daukagu denbora askorik, baina galdera bat sartu zaigu txatetikan, Josuk bota digu, eta, bueno, hauxe esaten digu berak, ia zer dio zuen zuek. Eta podcastak zein toki dute gurean? Nolakoa da euskaraz egiten diren podcasten maila? Bueno, bizkor erantzun da. Nik uste dut, Josu, justu lehen aipatzen genuen ez, hasieran nola azken olatuetara ere igotzen asmatzea garrantzitsua iruditzen zaidala, eta nik uste dut podcastetara euskarazko sorkuntza eta euskarazko edabideak eta iritsi direla podcasten momentuan. Orduan, niretzat egia esan, ekoizten dira denetariko podcastak beste hizkuntzetan bezala, eta orduan adibidez, entzun ditzakezu, ez dakit, pentsa artxipielagoa bezalako, ez, ekoizpen landu fikziozko bat, entzun dezakezu neurri berean zaldi urdina, edo entzun dezakezu agian teknikoki baliabide gutxiagorekin egin den bilintz, zinemari buruzkoa, pentsa podcast espezializatu bat, eta nik uste dut horretan asmatzen ari garela euskaldunak, edo nik behintzat sentsazio hori dut, gainera, naizelako iristen entzun nahi ditudan podcast guztiak entzutera. Orduan, nik uste dut zentzu horretan, eskaintza zabalean eta gai orokorretatik gai espezializatuetara euskarazko podcastak izateko horretan asmatu dugula. Eta, gaur, ondaz sari bat jaso dutenez bezperan, entzun lokatza podcasta. Nik ere uste dut podcastena oso maila honeko podcastak bat direla, adibidez artxipelagoa aipatu duzu, eta nik argituta entzun dut ze ona, eta beste batzuk ere bai, ez, adibidez gaude bezalako bat, uste dut elkarrizketa pausatuak egiteko, eta oso gauza, eta beste hainbat. Niri orain arte sortu zaidena, eta podcasta noiz nola entzun, eta, ia ikasi dut autoan entzuteko modua, baina, iruditzen zait, alde horretatik euskaraz egiten den podcast kopurua eta kalitatea txalotzekoa dela. Eskerrik asko eman diguzuen erantzunagatikan. Ez daukat beste galderarik, baina bai komentario bat sartu zaigu txatean, eta irakurriko dizuet, ze benetan bazeuen hizketaldi honen ondorioz sartutakoa da. Nahikaria jo izan da, hau esaten diguna, eta hala dio. Postun hau entzuteak bertxotan epaile gabiltzanean akats batzuk ahaztu behar ditugula eta komunikazioa saritu. Azken kolpea saritu. Azken aldian iruditzen zait bagabiltzala akatsen bila, komunikazioaren bila baino. Orduan, hau da sartu zaigun azkenengo komentarioa. Honekin itxiko dugu gaurko saioa, mila esker bioi, Ane eta Eneko, esan bezala eskaini diguzuen elkarrizketa honengatik. Mila esker eman nahi dizkizuet baita ere, pantailaren beste aldean gurekin arratsalde hau edo tarte hau partekatu duzuen guztioi, eta gogora araziko dizuet, datorren ostegunean, hitzaldi ziklo honen barnean azkenengo saioa eskainiko degula. Hori ere zuzenean,
Aretxabaletako kampuseko platotikan eskainiko dugu, eta oraingoan mendekotasun egoeretan teknologiaren erabileraren inguruan arituko gara. Erabat desberdina den gai bat, baina hori ere benetan interesgarria gaur egungo gizarte honetarako. Besterik gabe, milioi bat esker guztioi eta datorren astera arte.